Ezetasunari lurrik utzi gabe. Gurazalek bat egin dute. Ezetasunari lurrik utzi gabe. Gurazalek bat egin dute. Lautadan, lautadan. Dago guztiarekin musu. Eman zenidan ahoa. Aho guztiarekin musu. Lautadan, lautadan. Egunon, ongi etorri eta mila esker, Jose Azurmendiri egingo diogun omenaldi honetara batu zareten guztiok, bai entzutera, bai errezitatzera eta baita ere hitz batzuk esatera. Dakizuenez, ez dute zer berririk esango, pixka bat prosaikoa izango naiz, sortu nahi dugun giro poetika honetan, baina Azurmendi, hamarkada luzeetan, Azurmendi eta bere belaunaldia, esan behar da, ekarpenak beti kolektiboak direlako, eta kasu honetan ere bai, Azurmendik hamarkada luzeetan Euskarari eta Euskal Herriari egin dion aitorpena, aitortu nahi diogu, ezta? Eta nun egokiago Durangoko azokan baino, ezta? Eta hain zuzen horregatik ekitaldi hau antolatu dugu Jakinen eta Gerediagaren artean. Aurtengo uztailean hiltzen, Azurmendi, pentsalari eta filosofo handia, eta beti esan ohi zuten bezala, gerra osteko basamortuan umezurtz jaiotako belaunaldi bat, obsesio izan duena zubiak eraikitzea eta katea ez dadila eten lortzea. Eta hori da egin izan duena jakin taldearen baitan, gazte-gaztetatik hiltzen arte, eta 56ko belaunaldiaren barruan. Baina ez horren barruan bakarrik, ondoren, etorri garen bestelako kulturgintzako eragile sortzaileekin harremanetan, beti oso adi, belaunaldi gazteagoek zer idazten zuten, zer esaten zuten, eta beti garaikidetasunari bea. Ez alferrik Joseren pentsamendu ireki bada, amaitzen ez dena, eztabaida bat planteatzen duena, edo hainbat eztabaida, hainbat auzi eta galderak. Eta hori da nolabait helburua, ez? Pentsatu dezagun, hitz egin dezagun, segi dezagun, sortzen eta egiten, herri honen geroa, ez da, garen, izango garen, horren muina, ez? Eta horrek bermatuko duelako besteak beste izaten segi dezagun, bai? Jose Azurmendik pentsalari handia koloso bat, ez da? Zertaz ez zuen idatzi, hemen zaudeten askok irakurri izan duzue, etikaz, gizabereaz, gizatasunaz, nazioaz, bereziki, pentsamendu sozialaz, kooperatibismoaz, hizkuntza eta pentsamenduaz, kulturgintzaz, arteaz, literaturaz, erlijioaz, politikaz, bakegintzaz, eta abar. Zertaz ez zuen idatzi. Esan izan da, eta bereziki ilosteko testuetan edo oroimenetan, askatasunerako pentsalari bat izan dela, bai? Askatasunaren, baino askatasunerako. Alegia, kontzientzia askatasuna, herri askatasuna eta giza askatasuna. Hiru hitzetan pixka bat sinplifikatuz esan dezakegu. Eta hori dena, euskaldun izatearen baldintzapen kultural politiko sozialak aintzat hartuta eta hortik pentsatuta.
Eta horrekin, geure esperientzia propioa eta geure pentsamendu eratorria, zilegitasuna osoa eta erabatekoa duela aldarrikatzeko. Eta hori zerekin lotua munduaren eta munduak planteatzen dituen gaiei eta auziei begira eta haiekin harremanetan eta elkarrezketan. Pentselaria, ari gara esaten, eta oroz gain hori izan da, idazle handi bat, beti ekintzara begira pentsatzen zuena, ez marfilezko edo urrezko liburutegiak osatzeko, baizik eta ekintzara, egitera, egiturak sortzera pentsatzen zuen pentsalaria, baina Behinola Joxe Azurmendi poeta ere izan zen. Eta hain zuzen euskal kulturaren plazara poeta gisa plazaratu zen 30 urte bete aurretik. Hitz berdeak izeneko poemario bat argitaratu zuen, eta poemario osoa bere baitan, baina bereziki manifestu atzeratua, gero entzungo duguna, hainbat poetaren ahotik errezitatua. Barkatu, argia joan zaigu. Eta ez zentzuten. Kamarak ilunetan daude eta ez zaituzte ondo grabatzen. Ez du importe. Nik egingo nukena da, naturaltasunez hartu, utzi 5 minutu argia piztu dadin, eta gero berrartu hitzartzea. Utzitako tokian. Ondo iruditzen? Bai. Ondo iruditzen zaizue? Bai. Ez da zer gertatzen. Txalo bero bat. Bueno, no. Bueno, txiste merke bat egin liteke, baina igual egia ere izango dena, eta da agian Azurmendi berak itzale ditula argiak, zerbait gorrotatuko bazuen, hauxe izango zen. Omenaldi hau egitea, baina, bueno, dagoeneko ez da mundu honetan, eta beraz, gure esku dago egin nahi duguna egitea. Esan dudan bezala, pentsalari bezala ezagutzen dugu guk, pentsalari handi bat, baina, horixe, poeta bezala plazaratu zela euskal letren mundura, eta ez da kasu bakana, hori askotan gertatzen da, nik uste dut pentsalari eta filosofoekin, poesian abiatu eta gero, saiakerara igaro, behar bada, berak esate zuen, ez nuen poesian segitu, garai hartan nik egiten nuen, esango dugu, poesia existentziala, soziala ere bai, bere baitan politikoa, ez zegoelako modan, ez da, beste poesia mota batzuk askoz, onarpen handiagoa zutelako. Pentsatzen dut garaiko gazteen artean, ez da, berak aipatzizun, Aresti bat, edo Xabierlete bat, ez da. Eta berak, ez zuela alako zerarik izan, da gainera berak, bazuela, lehen esan dugun hori, poesiarekin ere egin litekena, baina saiakerarekin agian argiago dala ekintzarako pentsatu, gauzak egiteko, aurrera edo zerbait egiteko, ez? Jarraitzeko aurrera. Eta hori, hitz berdeak argitaratu zuen, 30 urte bete aurretik, eta bertan manifestu atzeratua, nolabait, esan dezakegu ez berarentzat bakarrik, edo ez bere poesia gintzan edo pentsamenduan, baita euskal kulturaren barnean ere poema fundazional bat dena, ez da. Eta jada poema horretan agertzen dira gerora 60 urtetan landuko dituen hainbat eta hainbat gai, ez da. Eta nik uste dut gaur egun ere entzungo duzue poema, eta oihartzun egiten diguten auziak eta galderak eta kritikak eta ironiak planteatzen dituela, ez da. Azken finean, behar bada esan dezakegu poema honetan galdera bat planteatzen duela Azurmendik, gerora beti galdetuko duena. Ez alperrik berak esate zuen, erantzunak beti dira importanteak, baina erantzuna ulertzeko jakin behar da zein da galdera. Zein da auzia, zein da galdera, bai? Eta orduan, berak hemen galdetzen du neurri batean bentsat, zer egingo dugu libertate goze honekin, bai? Zer egingo dugu libertate goze kolektibo honekin, herri honekin, gizatasun honekin. Nora eramango dugu, ze makurkeria eta ze aldeko gauza ditugu, honekin zerbait egiteko, ez da?
Nire aldetik besterik ez, galdera honekin uzten dizuet, eta orain Beñatek hitz batzuk egingo ditu, eta gero, ohartuko zarete edo norberak erdietsiko ditu, zer pentsagarri, zer erantzun edo zer egingo dugun libertate guzti honekin. Mila esker. Egunon eta ondo etorri Jose Azurmendiren lana aitortzeko eta bera omentzeko ona gerturatu zareten guztioi, bai ikusentzuleoi, egileoi, eta bar, horrez gain, aritzeko beto azalduko dugu, baina jakinen zergatik eta zertarako Jose Azurmendi alea edo ale bikoitza ere aurkeztuko da gaur, eta, egia esan, egileak berak, txiki uzten du bat, txiki utzi dezake edonor, eta publikazio honek berak ere, edo bere luze zabalerak, mutu ere bai, hainbestek parte hartu duzu hemen, eta hainbeste gauza esan dituzue, zer erantzi, ez da? Hau harakatzen genbintzala, Ainhoa Urienen honekin aurkitu gara, eta utzi da zue irakurriengo dizuet zati txiki bat. Eta dio, filosofiak zerbait erakutsi badizu, testuak irakurri behar direla da. Besteenak irakurri norberaren errota martxan jartzeko. Errota aipatzen du hor. Dialogo bat, dio gero. Sumatzen duzu modernitateak ekarritako monismoen kontrario izaki, Josek ez lukeela gura bere izen abizenak absolutuki goratu eta jainkotzerik. Besterik gabe, bere testuak irakurri, interpretatu eta gure pentsamenduekin elkarrizketan jartzea nahiko lukeela uzna zenezake. Besterik gabe hori gutxi balitz bezala. Hauxe dio Ainhoa Urienek, eta zein den kasualitatea gaur goizean, Durangoko azokak 2005ko sormen beka kosaria eman du. Sormen beka, Ainhoa Olasok, freskatu didazue Mikel Urdangarinek eta Uxue Egiak irabazi dute datorren urtean hemen aurkeztuko duten komiki bat egiteko, eta komikiari jarri dute izena Giza beretxoak Jose Azurmendiren joanak eta etorriak. Eta nola lotzen diren ideia bat eta bestea, ze haiek lana aurkeztu zutenean, hauxe argudiatu zuten. Komiki honen bitartez, Jose Azurmendi eta zenbait autore feministaren arteko, hainbat izan aipatzen dituzte, elkarrizketa fikzionatuko da. Krisietatik bilaketetara, gizaberetxo horien ezin egon galdera eta gogoetak landuko dira. Elkarren arteko zubiak eraikiz eta elkarra beraztuz. Eta jarraitzen dute esanez, Azurmendiren eta aipatutako autore feministen bizitza, borroka eta obretan elkargune kurioso bezain interesgarriak daudelakoan, haien arteko elkarrizketan sakondu nahi dugu, diote. Era horretan jakina gaur egun pilpilean dauden zenbait auzitara hurbilpena egiten ahaleginduko gara. Horretarako iturririk emankorrenetakoak baitira. Hauxe esaten digute, ezta? Eta, bat eta bestea lotzen ditugu guk, itzuliko naiz Ainhoa Urienen testura, berak errota aipatzen zuen, eta, irudikatzen badugu Durangoko azoka errota bat dela, aitortu behar dugu errota hori mugitzen duen indarra, aurreko egileen, sormenak eta pentsamenduak eragiten diola indar horri, edo emari hori dela errota hau mugitzen duen indarra. Eta, geratzen zaida makarra esateko da, Durangoko azokaren izenean eskertu eta aitortzen diogula Jose Azurmendiri egindako ekarpen guzti hori, errota hori martxan egoteko, eta omentzen dugu gure pentsamentua eraikitzen eta naziogintzan egin duen lanagatik. Eskerrik asko.
Bueno, hau da azken hitzartzea, eta gero ia disfrutatuko duzue poemarekin. Baina, Beñatek esan duen bezala, tokatze zait aurkeztea jakinen azken alea. Hori esan aurretik, nik Lorea baino segurtasuna handiagoz esango dut Jose Azurmendi izan dela saboteatzen saiatu dana ekitaldia, ze esango nuke ez zuela oso gogoko izango gaur prestatu dioguna, pixka lotxatuko zela edo alketuko zala, baina igual esango dut baita ere divertituko zuketela bere heriotzaren inguruan sortu den paradoxa hauek edo ez beak isilean eta ezer esan gabe joan nahi izan zuen, eta gu hemen gaude azokako prime timean eta areto nagusian berai buruz edo bera aitortzen. Agur gorde bat egin zuen hurbileko honekin, da guk ia 100 pertsonako zenbaki bikoitz bat eskaini diogu bere lanari eta bere ekarriari, inoizko jakin jendetsuena. Eta hori gutxi ez da hemen gaude fedegabe batzuk olako meza laiko moduko bat ofiziatzen. Pentsatzet barkatuko digula gu handik distantzia pixkat hartuta honontan atrabentzia guzti hauek. Horrekin batea imaginatzen dut Jose gaurkoa kiroltasunez eramaten ere, kongresua, Jose Azurmendi kongresua antolatu genionean bezala, hasieran uko erabatekoa, gero lotxa, baina, halako baimen ez oso esplizitu bat, eta bukaeran behin dena pasazenean eskerrik asko eta eskerrik asko errepikatzen zuen mezu luze bat. Behin dena pasata biharamunean noski. Edo ikusgelako bideoa eskaini genionean bezala, jungin zaizkion eta esaten genion erronka digitalak, plataformak eta bat eta beste, eta egia esan uste dut ez zituela asko ulertzen gure kezka digital horiek, baina bere burua ikusizunean marrazki bizidunetan taladroa hartuta, grazia puntua eman ziola eta berriro ere eskerrik asko esan ez bukatu zuela bileratxo hura. Eta uste dut, jakinetik deseroso zitzaizkion proposamenak egiten genizkionean hartzen zuen jarrerarekin hartuko zuela gaurkoa ere. Erreparo Frantziskotarra gainditzeko disiplina, eta Beñola egindako euskararen aldeko autu fundamental horrekin aurrera, gazte jende honekin konfiantza izanez. Asko aipatzen da Azurmendik pentsamendu mailan herri honi eta munduari utzi dion ekarpena, baina ez da makalagoa jarrera aldetik eta bere praktikarekin utzi duena ere. Esperantza eta ekintza pizten duen disiplina, nahimen pertsonal hutsetik harago doan konpromisoa eta militantzia euskaltzale inkondizionala. Pentsamendua eta praktika guk biak aitortu nahi dizkiogu eta batez ere biak geroratu nahi ditugu jakinen. Asmo horrekin prestatu justu zenbakia, jakin 269, 270, zergatik eta zertarako Jose Azurmendi daramana izenburu. Eta esan dut, aitortza horretan ia 100 lagun bildu ditugula, burua uste eta lan handia izan da edizioa, eta hemendik lankide editore Xabierri zorionak, ze lan handia egin zuen. Hitz lauz, poemez, bertsoz eta irudiz osatutako mapa moduko bada Jose Azurmendik eta haren lanak utzi duen arrastora. Gai eta ikuspegi askotarikoak daudean, Loreak aipatu ditu Joseren kezketan sartzen zen unibertso oso hori, badago haren lanetatik ikasitako artikulu handana, pentsamendu sozialaz, giza bereaz, literaturaz, nazioaz eta bestez, eta badaude oroitzapen eta bizipen pertsonalak aletzen dituzten testuak ere zenbakian. Eta biek, oroitzapen pertsonalek naizari ikasitakoek, Azurmendik oparitu digun mundua aberats, umil eta estimatua islatzen dute. Eta erredakzioan jarri ginenean pixka bat, uztail honetan zer egin nahi genuen pentsatzen zenbaki honekin, galdera hori askotan ateatzen zitzaigun zer egin Azurmendik utzi digun ideien eta jarreren mundu horrekin, zer egin horrekin guztiaekin hemen eta orain, 2025ko uztailean Azurmendi zendu eta gero. Guretzat hori zen galdera gakoa,
Galderarik esanguratsuena, aipatu den bezala, Josek hainbestetan eskatzen zuen eran mira etorkizunean eta ekintzan jartzen zigulako eta ez norbanako bat jainkotzen. Eta zer egin hori, guk nahiko argi geneukan alde batetik Azurmendiren ekarriaren balioa jarri nahi genuela mahai gainean, hau da baliotxi egin nahi genuela, eta balio hori transmititu, esku berritara eraman. Pentsalari erraldoia zen Azurmendi, eta erraldoiadaren obra, irakurraldi bakoitzean jantzi egiten zaitu erreferentzia kulturalez, filosofikoz, artistikoz, auziak planteatzen erakusten dizu, ideiak analizatzen. Gogoratu bere definizioa, filosofoa ez dela gauzak pentsatzen dizkiguna, pentsarazten dizkiguna baizik. Esango nuke zenbakia irakurriz, eta naiz eta berak bere burua ez zuen hala hartzen, Jose Azurmendi filosofo handi gisa deskubrituko duela jendeak. Nik esan beharko banu, modernitate europarraren kritika egin duen filosofo europar bat. Proiektu moderno horrek berak bazterrean utzi duen Euskal Herritik eta Euskal Herriarentzat pentsatu duena, eta kritikatu duena ere proiektu modernoa. Eta balio esteazari garela utziko jazue parentesi txiki bat egiten, hori txalo jotzeaz eta halako aitortza saio esanguratsu, baina praktikara nola eman daiteken balio este hori. Ze berez modernitatean oinarrien kritika egiteko ez da Azurmendiren lana irakurri behar, badago makina bat egile interesgarri erdaretan, antzeko norabidean lan egin duena, baina Azurmendik kritika hori eginda daukala aitortzeak ez du beste inoren lana ukatzen, eta guri gogorarazten digu ez daukagula zertan beti atzerrira jo modernitatearen kritika edo pentsamendu interesgarri bila. Eta hori Euskaldunoi egiten zaigun injustizia epistemiko erraldoi honi muturreko bat da. Muturreko bat da, eta lehen momentuan min oso materialen gainean ukendutxo bat. Ikuspegi hori sozializatzea lortuko bagenu, garaipen bat pentsamendu hegemonizatzailearen kontra. Eta injustizien kontrako borroka orokorrontan uste dut badela Azurmendiren eskutik egin dezakegun ekarpen bat, eta nahiko eskura on daitekela garaipen hori. Azurmendiren pentsamenduaren balioa praktikan jartzeko modu balitzateke hori, hitzez harago baliostekoa. Baliostearekin batera esan dut, transmisioa izan dela zenbakia gidatu duen beste helburua, Azurmendiren ekarria jendeari eskura jartzea. Eta noski horretarako ere ematen du Azurmendiren pentsamenduak, ez ditut berriz aipatuko bere interes eta ekarpen zabala, baina horrek sarbide ugari eskaintzen dizkio interes desberdinetatik heldu daitekeen publiko eta pentsalari jendeari. Gogoeta interesgarriak topatuko ditu ia gauzak guztietaz. Eta gainera, pentsamendu ireki eta pentsarazlea daukanez, gogoeta horiekin bide propioa egitera gonbidatzen du Azurmendik. Gutxitan topatuko baitu irakurleak Azurmendirengan ondorio itxi eta biribilik. Entzuntzailea eta pentsarazlea dalako haren lana. Eta guretzako transmisioaren gakoa hain justu eskaintzen dituen elkarrizketa bide ugari hoietan egongo litzateke, baina ez gaitezen engaina, denik aberatsena izan da ere Azurmendiren pentsamendura edo euskarazko pentsamendura inor gutxi hurbiltzen da naturalki gaur-gaurkoz. Transmisioa ez da gertatzen, gertarazi egin behar da, eztabaidak ezagutarazi eta eztabaidetan parte hartzeko baldintzak sortu. Eta Azurmendiren lanera eztabaidakide berriak hurbiltzea nahi badugu, gazteak adibidez, ahotsa eman eta zilegitasuna aitortu egin beharko zaie. Hori egiten saiatu gara aldizkarian eta horregatik hartu dugu Azurmendiren zenbaki hau osatzerakoan oizkanpoko ikuspegiak gerturatzeko lana ere. Eta konbentzimentu horretatik aritu gara ulerberatasun osoz, ni naiz aditua edo zein naiz ni Azurmendiz ezer esateko erantzuten zigun jendeari, gehientxonak gazteak eta emakumezkoak eta ez da kasualidadea, animatzen, lekua ematen eta beraien
ideiek ere balio dezaketela konbentzitzen. Askok baiezkoa esan ziguten, eta hori esker Azurmendiren pentsamenduak eman dezakenaz irudi osoagoa daukagu. Ur-jauziak errota gehiago dauzka orain martxan. Paradoxak aipatuz hasi dut hitzartzea, eta beste bat ekarriko dut bukatzen hasteko. Azkena beharko genuke duela urte gutxi, ia terroristen lagun eta nazionalista irrazional omentzena, goresmenez goresmen edonorentzat balio duen referentzia atsegin bihurtzea. Nik uste dut Azurmendik kontzientzietan eta koherentzietan azkura pixka bat eragiten ez badigu azal mailan ari garela irakurtzen. Ze esan dut Azurmendik utzi duena ondare zabal eta irekia dela, baina beste hau ere esan behar da. Azurmendirekin elkarrizketak baditu bere eskakizunak. Bere obra teorikoenari ere konpromiso etiko-politikoa dario. Euskararen eta Euskal Herriaren aldeko borroka irmoarekin, injustizia sozialen aurkako jarrerarekin, menderakuntzen kontrako borrokarekin, herrigintzarekin eta kultur burujabetzarekin. Irekitasunarekin batera, interpelazio horiek ere badakartza Azurmendik. Eta irakurketa azalekoa ezpada, hartzaileari deiadar isilorrek oihartzun egingo dio eta pentsatuko du bere autuetan zeleku egin nahi dion. Konpromisoaren deiadar hori entzuten da adibidez, aldizkarian azalera ekarri genuen esaldian. Herri bat bere barrutik puskatua gara, gure identitatea puskatuta dago. Horregatik, Euskararen autua ez da hizkuntza bat edo besteren autu soila. Jende baten eta herri baten autua da. Edo beto herrigintzaren autua, herri desegin bat berregitekoa. Deiadar horri tiraka sortu du Ainara Lasak bere irudi segida, laster ikusiko duguna, herri puskatu bat fragmentatua baina osoa, beirateak edo basoak izan ohi diren modukoak, beti bere buruaren berregintzan ari dena. Ta Azurmendi zirrikitu guztietatik argi egiten. Deiadar hori dario manifestu atzeratuari ere, bai Gandiagak bere garaian, bai Aginako 0 bateko lagunek, eta baita hitz berdeak audiora ekarri duten susakidek ere antzeman zioten deiadar horri. Gaur berriro ekarri nahi izan dugu, zuei ere ia ze oihartzun egiten dizuen probatzeko. Beraz, gozatu hemendik aurrera errezitaldia. Zarata emaria hasieran zena, ezerezetik idatzia arnasten dudan, aire zuria da. Zenera matzan, min zardenak jada ez dute zuan bizi nahi. Zenera matzan, mintz zardenak jada ez dute bizi nahi. Barru
Panfleto bat idatzen izun, kondenatu nahi banauzu, injustiziarik kometa ez dezazun. Bat. Gure herriak ez dauka kondairarik. Pobrea da. Ez dauka pirata koskor pare bat, langile sufritu batzuk, muga zentzugabe asko, mila zorigaizto besterik. Ez da gutxi. Euri gortina batek ixten du gure kalendarioa. Ez ba bilatu kondaira unibertsalen liburu handietan gure imperiorik. Aginako 0 bat zen gure imperio guztia. Eta euskalduna konforme zegoen. Eta libre izan nahi zuen. Baina libre izatea gauza ikaragarri zaila da, Marx bat edo 1789 bat izan ez duen herri zorigaiztokoarentzat. Zerekin pagatu behar du. Ikaragarri zaila da. Zeguk ez daukagu pirata pare bat, langile on batzuk, muga txar gehiago eta olako zerbait besterik. Kalderia hutsa. Baina libre izan nahi dugu. Ze kulpa daukat nik? Eta txeke zuri faltsu baten antzean, Gernikako arbola bat asmatu diguten arren, libre nahia bekatu balitz bezala. Aitzakiaren bat beharko bagenu bezala, guk, guztiz simple, libre izan nahi dugu. Nahi dugu, besterik ez. Hauxe baita gure engainu azkenekoa. Libre izan nahia justifikatu behar dugula. Libre izan nahia justifikatu behar dugula pentsarazi digute. Lehenik kanpotik eta barrutik orain. Eta San Ignazioren, Xabierren, Txurrukaren eta Alkanoren eta habeas corpusen eta nik dakit noren gomendio guztiak biltzen eta banatzen saiatu zaizkigu gure kausaren abokatuok. Libre izateko, inoren baimenik beharko balitz bezala. Herri izateko, inoren gomendiorik beharko bagenu bezala. Hoiek, libertaterik ekarriko baligute bezala. Eta ez hoiegatik, ezpada guzti hoien kontra nahi dugu, libre izan kondaira guztiaren kontra. Hoi, libre izatea eta handi izatea nasi diguten gureak. Libertatea handitasunarekin edo kondairarekin edo tagian horbaitek hoi bi aldiz gaixo, moralarekin defendatzen digutenak. Poema txar batean deklaratu behar diot gure gauari ezetz. Goizaren kontra, Gernikako arbolaren kontra eta herriaren alde. Deklaratu behar diot kaleari, gure jauntxoak ez direla sekula gure herria izan eta izango. Gure jendea pobrea da, tristea da. Gure jendea ez da poesia batean kabitzen. Gure jendea ona da. Kulpa gabe biltzen da, handitasunik gabe bizi da, sekretuan maite du. Tabuak errespetatzen ditu. Errezatzen du, tradizionalista da. Engainatu egin dute. Ez da asko fidatzen. Gure jendea, vulgaritate hutsa da. Impresionistek bakarrik pintatu dute.
edozein etnologoren armairu batean dago. Eskuliburu batean deskribatzen da. Hau zen, nire Gernikako arbola guztia. Bi. Nik ez dut bakerik nahi. Ze bakea ez da libertatea. Kasik antzia nuen zaharraren zaharrez. Baina prosaiko aurkitzen dut hiltzea. Enuke hil nahi Termopiletako eroi bat bezala. Ez da, korda eman gabeko erloju zar bat bezala ere, zer esanik ez. Prosaiko aurkitzen dut, nola edo hala. Baina nire herriari indarra egiten zaio. Niri ez, ni apaiz privilegiatu bat naiz. Aitortu berdiot hause irakurleari. Ze ni ez naiz gizon korriente bat, esan oiden bezala inola ere. Ni sakratua naiz. Eta ez nago seguru, baina zerbait zoragarria izan behar du horrek. Politikatan eta ez zikintzeko ikasi nuen estudio luze bat. Eta nire herriari indar egiten zaio. Ogia behar duenari, 6. manamendua predikatzen ikasi nuen. Zanpatua dagoenari justizia. Zanpatzen dagoenari esperantza. Aingeruei gizona eta gizonei infernua. Estudio luze bat. Eta nire herriari indar egiten zaio. Getsemaniko aingeru kontsolatzailea izaten ikasi nuen. Baina Getsemanin ez dut inork auzitu. Denak Kalbarioan. Indar egiten zaio. Bakea predikatzen ikasi nuen. Denak Kalbarioan. Indar egiten zaio. Hau zen Gernikako arbola. Eta nork askatuko digu herria. Zarrak zar dira, gazteak gazteegi. Libertatea baino nahiago du eskerra intelektualek. Langileak eskolara ez, baino klasera hots egiten dituzte. Artistak ederra sortzeko daude. Baina libertatea ez da eder. Ez dago sindikatzerik, ez dago eskerrean, etorkizunean dago. Gure partiketan ez da inor gelditu libertatearen dako. Handik Aitor, Amaia, Lelo eta Lirelo eta Gernikako arbola, eta mito guztien alienazioak. Baina nork askatu behar digu herria? Herria berak ez bada? Eta denok gara herria. Denok gara herria, mito guztiak narruturik etzaigu gelditzen Magdalena Larralde bertso bat eta gure kondaira guztia besterik. Indar egiten zaio.
zeinek egin behar dio libertatea? Bitartean nik egin ez nuena egin gabe gelditzen zaio herriari. Azkenean neuri eta zeuri maitea. Inork erein ez duen eguzkia, inork altxatu gabeko horizontea, inork kontsolatu nahi ez zuen arratsaldea gabe gelditzen da. Itxaso gabeko playa guztiekin, zerurik gabeko izarrekin, azkenik ez duen esperantza nekatu ahul abaildu batekin. Libre ezin da, eta etxitzeko adore falta itxu, denegatu ximel agortu batekin. Horrekintxe bakarrik, inork sinistu ezin dituen ipuin hamaika gora bera. Hiru. Libre izan nahi dugu. Guk, haragi honek, esperantza honek, nahi du libre. Alferrik paseatzen dira filosofoak, sinpletasun simple hau sublimatu nahirik abrakadabra baten bila. Misteriotsu asko, ideologien jardinetan. Haragi honek nahi du libre. Ez filosofia batek, ez klasetasunak, ez teologiak. Pinua pinudiak definituko balu ezala. Guardasolak euria edo morena batek eguzkia. Edo gurutzean evangelioa hil balitz bezala. Gizona ez da ideia bat. Gizonak ez dira eskubide sorta bat. Eskubideak ez dira argumentu bat edo deklarazioi. Gizonak dira. Zergatik ez aitortu. Miserable banaturi gabiltza mendian otsoak bezala. Gu. Txinurriok zeruaren azpian argonauta ustean. Konstelazio bat delakoan norbera. Zigarroa bezala txiskero batekin piztuko delakoan libertatea. Hola dio Jerusalemgo Talmudean Rahanam rabinoak. Etzen Israel desterrura joan, 24 sektatan ezpaldu zen arte. Merezi ditugu desterru 2 edo 3. Ez ote zen ba Prometeok harrapatu egin behar izan zua. Ez merezi, ez filosofiekin, kondairarekin, erregerekin merezi. Noren, zeren aurrean gero. Haragi hau ez da kondaira. Gizon hau ez da txurruka. Aspertu egingo litzateke Londoneko plaza batean Espainiaren ohorea lekukotzen. Libre nahi luke, ez monumenturik. Ez da elkano. Nahiko mundu zaio gure mendi artea. Zumalakarregi, tonto baten moduan hil zitzaigun azkenean ura ere. Preso daukagu orain Zegamako elizan, berpiztu ez dakigun. Esan ez dakigun, bala batek, asasinatu zuela, libertatea.
Gizon honek ez du hil nahi. Haragi hau ez da Gernikako arbola. Ez da arraza bat, ez da sozialista, ez da sakratu, ez da ezer. Hiltzen haragia da, eta ez du hil nahi. Eta ez du hilda bizi nahi ere, libre nahi du. Bai, Beñola batek denetik sinistu zuen. Gernikako arbola, eta santutzat ere bazeuzkan eduki, eta santutzat ere bazeuzkan eduki, naiz ez den fedea sekula izan baten espezialitatea. Irainetako nagusia, abandoko txapela, kanpionen romantizismoa, langileri klasea eta humanismoa, eta unamunismoa, eta haren euskaldun ondako paradoxak. Baina honezkero ez digu Iparragirrek harparik gehiago joko. Eta filosofia guztietako lezioak, eta etika lorero guztiak, eta Europa, eta bar. Abar ere sinistu zuen, zerbait sinistegatik. Baina gizona diferentea zen beti. Sinistu mutilak, umeak zekarzkien zikoina, eta hiru erregeak, eta esteiakoa ere, foruak afaldu zizkigunura, eta edozer gauza sinistu du. Esperantza mugabe batekin, herri honek, eta gizona zerbait diferente gelditzen zen. Bat plaian etzaten zen tripaz gora, eta begiak isten zituen zerua bajatzeko. Baina bere herri beran, ez zeukan herri pobre bat besterik, herri triste bat. Umeekin beti ona izan den animalia handi maltxo bat gaixo bezain triste. Zentimoka pentsatzen duen herria, eta libre nahi ilunabar bat bihotzean, dakar nekez ekartzen. Baina libertatea ez merezi, irabazi egin behar da. Ez kondairaren, ezpada gizonaren eta etorkizunaren aurrean. Eta gure herriak ezin du irabazi. Eta ezin irabaziko du ere, baldin eta gure filosofoek ikasten ez badute, ez duela eguna erlojuak egiten. Baldin eta teologoek gizona ez dela Elizako aulkia edo serafin bat edo parabola bateko ardia ez badute ikasten. Edo zeruko bidea gotikoa dela pentsatzen badute evangelioak aldapatsu dena dioelako. Baldin gure erradikalak erradikalinski badira. Lainoa da euriaren erradikaltasun guztia, ez trumoia. Edo eta gure ibarrak Arkadia direla uste badugu, eta gure errealistek garaiz aurkitzen ez badute, errealista gozela printzea Makiabelo baino, eta Jesukristo bainoago Judas. Eta errealitatea Marx dela eta ezaren liburuak, eta Iparragirre eta ez gitarra. Baldin eta gure herriak ikasten ez badu, Gernikako arbola aritz normal bat dela, aritzak ote dira ba behar ditugunak, eta Euskal Herria edozein herri bat. Eta gure langileek ikasten ez badute gizon direla eta ez kasta sakraturik, ez da madarikaturik ere. Eta Euskal nekazariak enteratzen ez badira, aspaldian hil zela Virgilio, edo nekazarien ardura dutenak. Zeren eta zer kulpa dute beste horiek, jaio zenik ere ez badakite. Eta gure poetek eta idazleek ikasten ez badute, hizkuntza ez dela Orfeoren flauta. Eta Nafarrak enteratzen ez badira bi Nafarroa daudela, honezkero 3 edo 4 ez badaude. Eta, etc. esan nahi dut, noski. Zahar eta berri eta denok bat, Erromako zubi koloretsu batean. Orduan bai, eguzki zaharrak argi berria emanen du. Astronomoak ez dira enteratuko, ez da eguzkia bera ere, baina gu bai, eta nahikoa dugu hori. Hau guztia esan eta gero, ez da faltako oraindik, ez dugula maite
aberria botako digunik. Aberriaren maitasuna, goizeko ordu bietan, harina etzaizu idazten, poltsikoan eramango balitz bezala. Eta bai, inoiz ezingo zara arrunta izan, ukitzen duzun dena pausatzen da denboran. Eta bai,